COVID-19 duten pertsonen erdiak baino gehiagok usaimen eta daztamen galera izaten dute. Anosmia deitzen zaio horri eta ez da bakarrik gertatzen COVID-19, beste gaixotasun batzuetan ere gerta daiteke. Denborarekin normalean berreskuratu egiten da eta gutxi gora bera laugarren astean edo jende gehienak ja berreskuratu du. Baina badira kasu batzuk denbora luzeagoan irauten duena eta horietan entrenamendu bat egin daiteke edo errehabilitazio bat berreskuratzeko usaimena. Kasu horietan berreskuratzen dena da memoria, usaimenaren memoria eta horretarako jartzen dira ondo ezagutzen diren usainak eta laguntzen dira irudiekin gogorarazteko zer sentsazio pizten zuten. Hori erabiltzen da baita beste kasu batzuetan usaimen galera ekartzen dutenak, adibidez Alzheimerra, Parkinsona edo traumatismo kranioenzefalikoak. Ikerketek erakutsi dute COVID-19ak eragiten duela usaimenak sudurzuloetatik garunera egiten duen bidean. Sudurrobien epitelioa 3 zelula motaz osatuta dago. Batetik usaimen neuronak daude, bestetik zelula basalak eta azkenik egiturazko zelulak. SARS-CoV-2ak azken bi hauei eragiten die, haietan sartzen da, eta ez neuronetan. Izan ere, neuronek ez dute espresatzen errezeptorea, hau da, ez dute birusak giltza sartzeko behar duen zarraia. Hortaz, usaimena ez da galtzen, neuronak kaltetzen direlako, baizik eta haiei laguntzen dieten zelulek ezin dutelako beren funtzioa bete. Horregatik, infekzioa desagertzen denean, usaimenaren berreskurapena ez da zerotik hasten. Hala eta guztiz ere, ikerketa gehiago behar dira sakonean ezagutzeko fenomeno hau eta hobeto laguntzeko usaimen galerak denbora luzez irauten dieten pertsonei.